Eskatu ez diren komunikazio komertzialek, hau da, spam mezuek, posta elektroniko zerbitzuak asetzen dituzte. Mezu elektronikoen trafikoaren 60% spama dela uste da, eta horrek hainbat arazo sortarazten ditu. Besteak beste postaren eraginkortasuna gutxitzen du. Internet zerbitzua eskaintzen duten zerbitzariak moteltzen ditu, eta banda zabalera kentzen du. Hartzailearen baimenik gabe posta betetzen duten mezu hoien helburu nagusia komertziala izan ohi da, zerbitzu iragarkiak edo salmenta proposamenak, eta dirutza mugitzen dute munduan. Horrez gain, mezuak jasotzen dituztenen ordenagailuak helburu maltzurretarako baliatzeko ere erabiltzen da spama. Komunikazio elektronikoen alorrean spama arazo handia dela kontuan izanik, Mondragon Unibertsitateko telematika ikerketa taldeak arazoari aurre egiteko lanari ekin dio. Ikertzaile hauek uste dutenez, litekeena da etorkizunean spam garatzaileek arrakasta handiagoarekin lan egitea. Arrakastaren gakoa gainera, interneteko erabiltzaileek sarean agerian uzten duten informazioa izango da. Izan ere, oraindik jende askok ez du pribatutasuna zaintzen sare sozialetan. Ikusten ginoan, zela sare sozialetan jendeak geruta informazio gehiago ipintzen daben, eta gaina sare sozialak geruta gehiago erabiltzen dira. Gaur egun Facebook, Twitter moduko sare sozialek dauzke milioika erabiltzaile. Orduan, milioika erabiltzaile horrek ipintzen den informazio hori gaizkile taldiek eta erabili inaldabe beraien kontra, bai. Mondragon Unibertsitateko ikertzaileen hipotesien arabera, spama pertsonalizatu egin daiteke. Hau da, erabiltzaile jakinen ezaugarrietara molda daiteke. Jendean informazioa baldin baduko, beran gustuak dauzkogu. Orduan, bidaltzen baldin motzau mezu bat, beran gustoko zerbaitzen inguruan, erantzuna positiboa izateko aukera gehiago egongo da, ausazko gai bat izatea baino. Entsegu bidez frogatu ohi dituzte ikertzaileek hipotesiak, eta kasu honetan ere horrela egin zuten. Spam mezu pertsonalizatuak bidaltzeko saiakuntza egin zuten. Lehenik eta behin, programa bat garatu zuten jendeak interneten utzitako helbide elektronikoak biltzeko. Ondoren, helbide elektronikoak Facebookeko profilekin alderatu zituzten. Facebookek emoten dozko aukeria, egiaztatzeko ia e-mail helbide horrek daukan kontu bat sare sozial horretan edo ez. Orduan, kontua baldin badauka, perfil bat baldin badauka, ja daukogun erlazioa da e-mail helbide bat eta pertsona baten perfila. Orduan, behin perfila daukogunean, informazioa jaso itzen dugu, erabiltzaile horrek publikoak ipinean informazioa, ez du momentu batean bestu beran kontua forzatzen, eta eratzen du publikoak informazioa. Ikertzaileek garatutako programak milaka erabiltzaileren informazio pertsonala lortu zuen. Horren ondotik, spam mezu ereduak sortu zituzten eta eredu horietan Facebooken erabiltzaileen informazio pertsonala txertatu zuten. Hau da, spam mezuak pertsonalizatzea lortu zuten. Hurrengo urratsa jakina, spam pertsonalizatuak bidaltzea izan zen. Bidalegin duzen 2000-tik gora e-mail, eta azken finean hortik ero ikusi ginoan zenbatek erantzuten zen da zenbatek ez, eta baien ginoen izan zen alde batetik bidali ohiko spama esango gena, ausazko spam bat ez pertsonalizaua, eta beste aldetik pertsonalizaua, eta ero konparau ginoen zen bisek emondako emaitzak. Emaitzak hipotesiak konfirmatu zituen. Spam pertsonalizatuaren erantzun tasa, ausazko spamaren erantzun tasa baino askoz handiagoa izan zen. Ausazko spamaren erantzun tasa etzen 100% iritsi, eta pertsonalizatuan berriz, ia 8% iritsi ziren erantzunak. Ipintzen ginoan e-mailean bertan helbide bat, da erabiltzaileak bertan klikatutakoan
eroaten ginuzen gure web horri batera, nun hasieratik azaltzen dutzeuen esperimentu baten parte izan diala, barkamena eskatzen dutzeu, sortu ahal izan dutzeun arazoengatik o denbora galtze horregatik, eta emoten dutzeu aukera idazteko komentarixo nahi baldin badabe, o bajan emoteko da gehiago esperimentu hortan beran emaila ez erabiltzeko, aukeratzen mototu, horra heldudan jendia guk konsideratzen duia amua irentxin da bela. Interneteko erabiltzaileei behin eta berriz ematen zaizkien gomendioak betetzea zein garrantzitsua den frogatu ahal izan da entseguari esker. Sare sozialetan datu pertsonalak edozeinen eskura ez uzteko eta babesteko, eta helbide elektronikoarekin tentuz jokatzeko aholkua eman ohi zaie interneteko erabiltzaileei. Entsegu honetan frogatu denez, askotan oinarrizko aholku horiek ez dira betetzen. Ez dakigu, zergatik ez da neltzen mezua, baina azken finean ikusten dugu jendian jokabidea jarraitzen dela berdina izaten, eta neurri batzutan igual okerragoa, ze geruta sare sozial gehiago dare, geruta informazio gehiago publikatzen da, jendeak informazioa emoteko ez dauka inungo komplexuik, orduan ez dakigu, zeratik hori, baina argi dago mentalitatea aldatu behar dela, da txipa aldatu behar. Ikertzaileek euren hipotesi nagusia baieztatu dute. Spam pertsonalizatua erabiltzaileentzat erakargarria izateaz gainera, gai da spamen kontrako sistemak gainditzeko. Hurrengo urratsa beraz, spam pertsonalizatuak detektatzeko sistemak garatzea izango da.